Aste honetako musika zuzenean telebista saioan, Erromintxelak taldea ezagutuko dugu. Arrasatetik datorren taldea da honakoa, musikalki swing giroetan. Gaur gurean, Erromintxelak. Batazu, tristura bestea, horregatik ez nago ni bakarrik sekula. Batazu, tristura bestea, horregatik ez nago ni bakarrik sekula. Musikari arituak batu dira Erromintxelak taldean. Doinuekin jolastu eta musika territorio berrietan murgiltzea dute asmo. Erromintxelak taldea 2021 urtean sortu zen. Hasiera baten, Jon Garzian ideia izen zen, pixkat musika akustikoa eta swinga itxia. Aitor Morenokin batera hasi ziren. Gerora Inigo Zubizarreta gitarran sartu zen. Eta, gerora ni sartu nintzen perkusioan eta washboardakin. Gaur egun Xeikote Gare, Dani Apodaka biolinian eta Andonia Izpuru saxo sopranoan. Konservatoriotik urten ostean, guk ikasi dugu jazz, swing estilo hori, gehien bat, eta orduen ikasitzakoa praktikan jartzen genuen, eta New Orleansetik etorri zanean Jon, purtxo bat ideia formatzen edo biribiltzen hasi ginen, eta, hortik sortu zen da, purtxo bat. Ni argi naukona zen azkenean, zauzen jazz proiektu asko gure artien, Inigo proiektu bat zauko, Jokinekin eta Aitorrekin, ni Aitorrekin beste proiektu bat naukon, eta hausia esan itxin ginula jazz oso serioa moduen, ez? Eta orduen Euskal Herrien ez hauzen aretoak musika hori itxeko. Eta berretan jotzen ginen, eta jendia berbak azten zen, eta gauzen hor kuadroa moduen, ni hor zagoen kasurik itxen, eta orduen niku da hortan New Orleansera joan nintzen nien, ikusi nahi jendia juergan zauela, eta berretan, eskinean musikoa zuzela joten, jendia gantzaitzen, eta esanen alako eso zer, bio. Eta buelta, pandemia garaia izan zen, urte eta erdik ginen horri forma emateko. Pasaden urtean edo sartu nintzen ona, Erromintxele taldera. Eta, ni betidanik interesatu izan naiz hori jazz manuz eta gypsy jazzen munduan. Eta ez da ohikoa hemen aurkitzea jendea horrek jotzen duena edo kontzertu kutsuteko aukera. Baina, interesgarria da hemen egiten duten proposamena. Ez da bakarrik jazz manuz, baizik eta beste influentzia batzuk dauzkat eta niretzat interesgarria esan da hori topatzea eta haiekin partekatzea proiektua. Swing giroak izan ziren taldearen abiapuntu nagusi. Bidean, gypsy doinuetara gerturatuz ere, beti ere, Euskal Herritik begira. Abiapuntu ezela igual swing musika, eta gero gurizien ginen izan zen pixka Euskal Herria ekartzea, ez? Azkenean, taldearen garapena apur bat izen da, hori jazz esparru edo jazz eramu hortatik urtetzea, eta kaleko jendeari ateratzea musika hori. Azkenean, jaten dozunien jazza, izaten da melodia jo, gero soloak, melodia, intro edo bukaera bat, eta listo. Eta gu saiatu garena egiten da abestiak, beretako abestiak, eta ez estandarrak. Hortik aldentzea saiatu gara, eta hori da gure bidea apur bat, beti euskara ardatz izanik. Estandarrak dauzen moduan dauz, ingeles ez dauz, baina gero komposatzea gurozu, eta zaten dozu, zetako hasi binaz ni ingelesez komposatzen, ingelesez berbaitzen ez dakit, baina oso justo. Ordan gure hizkuntzan komposatuko. Horregatik, swinga eta hori dana, Ameriketatik dator. Orduen horregatik erabiltzen genuen inglesa, baina gure erronka zen euskara sartzea swingean, eta horretan azkenean aintzindariak izan gara, gure bidea hori da. Bai, gukola hola ikusten dugu eta hori gure autua da musika estilo hau. Eta euskara sustatzia ez eta euskal kulturan gure tartetxo ukitzia. Taldearen beste referentzi nagusi bat manuz doinuak dira. Izan ere, horrek ematen dion hortasuna bandari. Gabe bost ordu, buruan ez aldibera bost ordu, tik-tak, tik-tak, bost ordu. Erlokua, betirako geldi, zartzaroa, etor bedi, azkarrago, azkarrago. Geldirik, egot
hasi ginen apur bat manuz, ez? Apur bat estandarrak, hola, gero, lehengo instrumentala, gero hori forma hartzen joan da, orduan horbe evoluzio bat egon da. Ni uste nasketa badala, pixka nasketa, batzutan gehiago manuzera botatzen dugu, beste batzutan dantza egiteko suina, baina hori, ni uste politxa dela hori, gauza desberdinak itxen dugula, eta abesti bakoitzak eduko bere pertsonalitatea, eta abesti bat izeleike dantza itxeko, eta beste abesti bat entzuteko lasaixa edo balz bat, edo horbe jorratu dugu, lan egin jo horretan bai. Repertorixua ez oso lineala izateko, ez? Ze batzutan gertatzen da, olako taldetan gertatzen da, hartzen da bide bat eta hori bakarrik jorratzen da, ez? Azkenean hori izeleike apur bat monotona hileike, ez? Monotono. Eta gu dauko hori, barietate hori, ni uste oso pertsonala dela egiten gabona. Daniel Apodaca da taldeko bibolin jolea. Bere sarrerak taldeari eize freskoa ekarri zion. Nik uste dutan, berez manutza musika, 20. mendearen hasieran sortutako musika da, Frantzian. Eta lehenengo, jotzen zuen lehenengo taldeak, Hot Club de France deitzen zen, Ayangorekin eta Grappellirekin, musikariekin, han bazegoen bibolina. Eta orduan agian, argiago ikusten da orain manutzen sustraia taldean, ze berez musika horrek betidanik bibolina izan du. Bai, hasieran swing eta manuz, bai swing, bai manuz, dantzarako musika zen. Baina hori denetarik dago, diskoan bai, abesti lasaiak, baltz antzekoak, entzutekoak bai, latin influentziako abestiak, denetarik. Kontrabasuaren lausokak Aitor Morenok jotzen ditu, kantuen bizkarrezurra sortuz. Esan dagoen bezala danik, manuz musika izaten zian manuz gitarra, biolina eta kontrabasua. Kontrabasua batzuetan, ez? Normalean, ez? Berez, Hot Club de France egin zuena izan zen Luis Bola, kontrabajistak, berak antolatu zuen lehenengo kontzertua. Luis Bola, Hori da, normalean, formato horretan kontrabajuak eramaten da erritmoa, erritmoaren erantzukizuna. Eta orduan, nik uste hor dagoela apurtxo bat swing edo gypsies. Askotan, ni hasi nintzenean eta joten genuenean hiru artean, soinua gypsiagoa zen. Baina gero jokin sartu zenean, swing gehiago sartzen da, ez? Bateria sartzen den momentuan, orduen, beti daukagu zereginen bat, itxeko. Taldearen base ritmikoan ere Jokin Vitoria aritzen da. Perkusioa eta washboard tresna jotzen ditu. Kantu bakoitzari behar duena emanez. Proposamena insustinean sartzeko, zan zidaten, bateria ez, pixkatola. Bateria como tal ez. Orduan, horregon da prozesu bat, eta ondion nik uste prozesuakin nabiela, baina, pixkat asentau hau, ez? Eta hasiera baten, hasi nintzen elementu gutxikin, Raida, Charlesa eta Kaxa, adibidez bonbo barik, gero bonboa gehitu nauen, hola jun nazez gauzak gehitzen, kentzen, baina gauza pixkat esanguratsuenak mantentzen, ez? Eta, bateria, txiki horretaz aparte, washboarda sartu dut, antxinako garbitzeko tabla bat da, instrumentu bezala egun bat urte eukiko itxu ez. Eta, ez dakit, ematetza toke berezi bat eta txanguratsua. Jon García del Val musikariak gitarra akustikoa jotzen du. Era berean, taldeko abeslari nagusi da ere. Ni taldean gitarra akustikoa joten dut. Hasiera baten saiatu nintzen manuz gitarrakin bai, erosi nauen bat, de hecho, baina, teknika barritxan ez da, ez nitxunein beste ordu sartu eta ez nau eroso gitarra horrekin, orduan akustiko bat erostia erabaki nauen. Eta nire lan taldean bada gehiago letrak itxia, konposatzia, arregluak itxia, sarrera, bukaerak, holako gauzak. Manuz gitarrak ematen dio taldeari nortasuna. Inigo Zubizarret arduratzen da, gitarra berezi honen 6 sokak laztantzeaz. Gitarra berezia, manuz gitarra da, baduko soinu berezi bat. Eta, pixka teknika ere desberdina da, jotzeko modua,
musika ulertzeko modua, dana pixka desberdina, eta bueno, hortan gabe, hori niretako erronka bat izen da, eta bueno, ni uste emate dutzola, beste talde batzuk ez daukona, ez? Soinu berezi hori, swing la pomp edo swinga, bakoitza dauko hemen rol bat, ez? Oso markatua, eta igual nirea da gehiago, erritmikoki, ez? Hori eramatea, eta garfe gehiago konponketak, eta gero soloaketa egiten ditut bai, baina, taldeari hori lehen esan dutena, ez? Hori berezitasun hori ematen diona da, gitarra erritmika hori, eta garfek egiten ditu gehiago konponketak, eta... Baina, ez jala guztetan, guztau bai, baina abesten hau benien naixago gitarra eskotzia. De hecho, batzutan abesten dutenien bera jotzen da, eta ni gitarra eskotzia ikusten dez, eta gero abesten bukatzen dutenien, erritmoa emutentzat, eta bestiak improvisetan hasten die, eta... Pixka dinamika hau zentratzeko, bai. Abesteko eran bilatu dute identitatea Erromintxelak taldeko kideak. Ahotsen lanketan erritmo jazeroak eta bertako giro folklorikoak uztartu dituzte. Nola kantatzen da? Hor experimentatzen saiatu garez, azkenin ez nagoen gura, jazeruak moduen abesti ez nagoen gura. Guri izan nagoen euskal musikara hurbiltzia, eta hori biltzen az experimentatzen. Harmoniak bai diela jazeru hauak, orduen saiatzen az. De hecho, oiez abestia, Mikel Laboan oiez abestia daukou, eta hori ikusten da nahasketa pixka zenan indan, ez? Ze harmonia jazerua eta hotza holan folklorikua hemengoa, ez? Kantuen letrak egiteko nagusiki euskal poeten hitzak hautatu dituzte. Jon Mirande, Xavier Montoya, Paco Aristi edo Martin Bidaur dira horietako batzuk. Mirande, Paco Aristi eta guzti horietaz aparte, Deiane Moreno daukagu bai, Aitorren Arreba, eta hori guretzat placer bada, gainera horrek ematen digu bereizgarri bat, eta propio egiten gaitxu pixkat euskal poeten, poemak dielako, gure musikakin nahaztuta. Bai, tematik aldetik, ni irakurtzea nahiko gustatzen zait, orduan liburutegira fatenaz askotan, goixien, eta liburu batzuk hartu, olerki liburuak, eta jasartzena, eta irakurtzen aztenaz. Olerkiren bat arreta ditzen bozta, barroski bat atara, o paper baten idazten dut, eta tematika gustatzen zaidana, gai filosofikoak, existentzialak, barrura begira gehienak. Ituntasun egun bat gehiago, ituntasun gauero, alkoholean takean ametzakito. Ituntasun ezinbeste, ituntasun arratzero, bihotz makala, puñaztatzen naustera. Taldearen debuteko lana bi kantuz osaturiko vinilo txikia izan zen. Garate estudiotan grabatu zen, Kaki Arkarazoren gidaritzapean. Hasiera baten, hori apur bat esperimentala. Ikusten nola soinurik honen atara. Ez derrexe izeten, akustikoki grabatzea, dano batera grabatu gendun. Eta, goiaz poliki-poliki ikesten uste bigarren diskuan, apurtxo bat gu soinu hori talde bezala hobeto horretatu dugula. Gero hori grabatzea ez da erresa izeten, eta teknikaria eta, baina esperientzakonak izen dira. Azkenean lehenengoko diskua izan behar bat, gu agabitzen kontzertua joten, gero, klaro, ditzezotzun jendeak, eta zer daukazu hortik, eta geneukan ez ebez. Bideoklip bakarra geneukan ez? Bai, bideoklip bat, gainera ingeles ez, eta orduen guia garatu ingauen musiko edo talde bezala, garapen bat egon zen da hori esan reflejatzen bideo horretan. Eta orduan erabaki genuen grabatzea abestiak geneukan bi abesti propio. Eta horrekin hasi ginen lehiaketetan orkesten eta lekuetara bidaltzen, eta hortik gero etorri ziren aukera berri asko.
Adibidez, lehen diska hau motza ez, luzea. Horre irabazi genuen Hiriko Soinuak, Barakaldon, horko lehiaketa, eta horregatik grabatu izan dugu azkenengo diska hau. Nork erraneni izenpean dator Erromintxelen lehen disko luzea. Gaua estudiotan grabatu ziren kantuak, Asier Zubeltzu Maiaren beste aldean zegoela. Egia esan, kriston sorpresa hartu ginen ze egundoko estuizua da. Erraldoia 7 metro gorutza eta, Hiriko Soinuaken euskerazko artistanenaren sarixa irabaztia gaitxik, bertara joan ginen, ez? Eta, politxe izan zen esperientzia, hori dano batera grabatzen, 2 egunetara etzan heldu, grabazioa, eta gustora. Gu beti, musikia beti ulertzen dugu disfrutatzeko, ez? Bai, azkenean, Inigo lehen esan dauen bezala, hasieran hasi ginela bestianak pixkate swing klasikoan itzen, baina besti barrixak sortu ala ikusten ginen kontzertutan, azkenean ordu eta erdi taula gainean egoten ritmo berdinak pixkat aspergarritxa zala. Eta orduan dizka barrixak entzun alda, bals bat entzun alda, Nueva Orleanseko estilua bai, hor baterixa latin pixka daukona, eta holan gauza ezberdinak uztartu. Guretzat garrantzi handia dauko zuzenian danok batera grabatzia, ze azken finean musikia hola ulertzen dugu. Beti jotzen dugunean holan da. Orduan, swingak eta jasak daukan bebai bat-batekotasun hori eta askatasun hori, diska grabatzerako orduan bebai erreflejatzen saiatzen gare. Ez da bat erresa, baina gugune egin bebai zuzeneko kutsu hori eukitxia, zailtasunak zailtasun, baina freskura hori eta bat-batekotasun horri garrantzia ematen. Gaztelupeko hotsak zigiluak kaleratu du lana. Iban Galan ilustratzaileak egindako artelan koloretsuan. Gu Gaztelupeko hotsak ezagutzen ditugu aurreko talde bat geneukan Jokin eta Bixok, Los Galerna izenekua, eta horrekin lana inea geneukan. Lan bakigu ondo itzen da biela, eta beraz, behin joan nintzen euren gana, bialdu notzien propuestia, eta esan zuztien gustoko zutela, orduen aurrera. Behintzet dendetan eta beste leku batzuetara heltzeko aukera gehiago daukagu beste modura egingo bagenu baino. Diseinua Iban Galanekin dau, aspalditik ezagutzen dugun hemen ilustradore bat arrasatekua, eta ni berakin proiektu bat indauen pandemia garaian bebai, eta geroztik berakin inditzu karteleria dana, logotipua dana. Kamiseta, bidizkoen portadak. Lehen diskoko diseinua, adibidez, izan zen, dana oso simplea. Ideia zen zirriborro bat bezalakoa izatea. Orduan ikusten da diska, dala txurixa eta zirriborro batzuk, eta horrekin genuna esan da, oraindik ezaguela ideia bat zirriborro bat zala, ez? Eta orain ja lortu dugula gure bidea, esan nion Ibani, azkenean berak nahi zuen egiteko, ez? Eta hori da apurtxo bat, ez? Bidea lehenkoan zirriborro bat zan, epe hori sakigun nora joan behar zan, eta orain ja hori da nahi duguna izatea. Diskoari izen ematen dion kantuan Irati Bilbao abeslaria izan dute lagun. Era berean Neomak taldeko Leire Etxezarretak parte hartu du diskoko 3 kantuetan. Zergatik ikasi hasteko eskero, zergatik ikasi akoro, zergatik ikusi enbeste lurralde, hainbat jende. Zergatik zertarako nork erraneni hemen orani. Abesti hori lehengo grabatu genuen berabarik, ahotsuarik. Eta, ikusi genuen Iratin ahotsa ondo etorriko zala eta egin genuen berriro, ez? Irati Bilbaon ere kantu irakaslea izan zen, izan da garai hortan, urte batzuk. Eta horregatik berakin ondorueten gare, eta berabe oso gustoko duelako musika eta kolaborazio bat itxiera. Espero dugu gehiago egitea ere. Irati Bilbao bere jaztaldie badauko, laukotia, bere komposizioekin eta holan,
Eta gero dauko talde folkloriko bat zarra bete ditzen dana, oso politxa eta kuriosua dena baita, Aldiberien, bueno, Leire Etxezarreta, Neomak taldeko Leire Etxezarreta, sartu dugu 3 kantetan, herrikua da, gure herrikua, eta koro batzuk sartu itxu, eta, bueno, beste txu bat emateko ez gure musikari, eta hoxe. Edozein lekura egoki Erromintxelak taldearen musika entzuteko. Kale giroko emanaldiak izan daitezke, bai eta antzoki eta festivaletako agertokiak. Uzten diguten lekuan jotzen dugu, baina hola leku politxo nire ustez plazetan oso ondo gelditzen da hola eguerdi partian jotzeko, afala aurretik azpire atzalde partien be jotzeko, eta berretan jotzea asko gustatzen zaigu baita ere. Baina azken aldixan gutxi joten dugu. Eta aretoetan be bai, soinua hobeagoa izaten da. Bueno, egia esan joten dugu. Azken aldixen antzokitan eta jaialdixetan joten dugu. Eta horrek beste katxe bat emate duzku, eta hori da gure nahi dugun bidia. Naiz eta gu kaletarrak izan, kalekumiak, ez? Eta tabernetatik gatoz, eta kaletik, eta guzti hortatik. Ja, punk taldeakin eta beho izen dugu. Ez? Ez, Ba, gube punkixa gare, ez? Azken finean gure sustraiak punka die, baina, bueno, oin suina itzen du. Dependitzen nora goiaz edo ze publiko eduki gauen, adaptatzen gabe bai errepertorioa. Dauko abesti pilo bat. Orduen, dantza egin behar da itzen du errepertorioa, pru bat. Gero beste aretoa bada, itzen du abestixak igual laseixau entzuteko, eta joaten bagare punki batzukin jotzen, nos sacamos la cresta eta... La cresta o la merlene, ez? Moldatu lekura eta momentura. Diskoa kalean zuzeneko emanaldiak dituzte buruan. Euskera eta suina 4 haizetara zabaltzea helburu. Disko honekin udara begira pixka bat, Jokinek esan dagoena pixkatxoa blues eta jazz festivaletan jotzea, pixkat Euskal Herritik urtetzia baita ere, zazare urten uste dut sekula, ez? Bai, hori da gure, gu jolastera irtetzen gara, ni behintzat bai, eta bestiak be bai, hori uste dut. Eta gu posi bagaz eta gustora bagaz jotzen, nik uste hori transmititzen dela eta jentia be posixau dagoela. Azkenean da jendeak gu ezagutzea eta gure musikaz dantzatzea, hori da gure helburua, así que hortan gabiz. Gora suina eta gora euskera, bai.